Kaixo eta izan ongi etorriak gure kanalera. Oraingo honetan, 2020ko ekainan, matematika biko use azterketan agertutako problema bat edo ariketa bat batziko dugu. Ariketak eskatzen digu kalkulatzeko -1, 2, 3 puntutik pasatzen den eta v vektorea -1, -2, -3 eta v bikoitza vektorea 1, 3, 5 vektore horiekiko paraleloa den planoaren ekuazioa. Eta bigarren atalean eskatzen digutena da kalkulatzea A maiuskloren balioa, aurreko atalean kalkulatuko planoa eta plano beste hau, aixa, keni, gehi bost eta berdin 8 planoa, perpendikularrak izan daitezen. Lehenik eta behin, lehenengo atalean idatziko genuke gure determinantea, lehenengo lerroan puntua gehituko genuke, ixa ken -1, beraz ixa gehi bat, iken bi eta zetaken 3, eta bigarren eta hirugarren lerroetan beste bi vektoreak, v eta v bikoitza. Determinantearen balioa 0 baldin bada, 3 vektore hauek, ze lehenengo lerroa ere vektore bat da, vektore generiko bat, ez? Ixa i eta zetaren menpe dagoena. Orduan, 3 vektore dira, eta 3 vektore hauen produktu mistoa edo biderkadura mistoa, 0 izan beharko luke plano bat osatzeko. Orduan, sarrusen bidez egiten ditu lehenengo diagonala, bigarrena, eta biderkatu gai bakoitza, 3 gai, diagonal bakoitzan, eta gero gehitu eta gero kendu aurkako norantzako diagonalen balioak, ez? Askotan egin dugu kanal honetan sarrus metodoa determinante baten balioa kalkulatzeko. Orduan, balio hauek ixa i eta zetaren menpe geldituko zaizkigu, noski, eta beraien artean eragiketak egiten baditugu, azkenean plano honen ekuazio orokorra lortuko dugu, edo implizitoa. Orduan hor, konbenigarria da parentesi artean dauden gaiak ixa gehi bat, eta iken bi eta zetaken 3, horrela ustea gero errepikatzen direlako, eta erresagoak direlako eragiketak. Ez, azkenean, inbeste aldiz ixa gehi bat, kena inbeste aldiz ixa gehi bat. Orduan geldituko litzaiguke, emaitza erresago kalkulatzeko. Eta azkenik ixaken bi gehi zeta gehi bi geldituko zaigu, eta hori 0rekin berdin duz, lortuko genuke gure planoaren ekuazio implizitua edo orokorra. Plano honek betetzen du baldintza hau, ez? Alde batetik -1, 2, 3 puntutik pasatzen da, eta v eta v bikoitza vektorekiko paraleloa. Izango da, ez? B atalean, edo bigarren atalean, eskatzen digutena da A maiuskloren balioa aurreko atalean kalkulatuko planoa eta aixa keni gehi bost eta berdin 8 planoa perpendikular izan daitezen. Beraz, gure pi prima planoa, hau da, zenbatan digutena, eta lortu nahi dugu pi eta pi prima perpendikularrak izatea. Beraz, honek esan nahi du, biderkadura eskalarrak 0 balioa edukiko duela. Bi plano hauen vektore normalena. Bi planoak perpendikularrak baldin badira, bere bakoitzaren, ez? Vektore normala bestearekiko perpendikularra izango da. Beraz, biderkadura eskalarrak 0 balioa edukiko du. Orduan hor, egingo genuke, burutuko genuke biderkadura eskalarra, eta bakizue, A bider bat, -1 bider bat, eta 5 bider bi, eta gehitu egingo nituzke balio horiek, ez? Osa, barkatu. A bider bat, -1 bider -bi, eta 5 bider bat. Eta orduan A gehi bi gehi 5 berdin 0 gelditzen zaigu, eta horrek esan nahi du ak -7 balioa hartzen duenean, beteko dela
plano berri hau eta aurreko planoa perpendikularrak direla, ez? Eta orduan gure erantzuna, gure soluzioa A berdin minus zazpi izango litzateke. Eta orain, beste GeoGebra erabiliz, programa bat erabiliz, interneten aurkitu daitekena, ikusiko dugu nola gelditzen diren plano hauek 3 dimentsiotan, espazioan. Eta hemen ikusi daiteke, plano gorria, lehenengo planoa da, A atalekoa, eta A puntua bertan dagoela, ez, plano gorrian. Eta plano berdea, honekiko B atalean eskatzen diguten, honekiko aurreko planoarekiko perpendikularra dena izango litzateke, A minus zazpi denean. Horrelako azalpenak gustoko baituzue, baiozue mesedez, gustatzen zait botoiari eta arpidetu zaitezte kanal honetara. Mila esker.